Aurrekoan ikusi nuen beste bat, Jim Carrey eta Zooey Deschanel deitzen den aktore batekin. Biok bai, ba, zen komedia romantiko normal bat, eta biok ezagutzen ziren, eta azten, bueno, betiko komedia romantikoa. Baina, claro, Jim Carreyk izango ditu, nahiko pelikula modernoa zen, izango ditu 50 urte gutxienez. Ez, edo gehiago. Eta aldiz Zooey Deschanel hau, ba, nire adinekoa da, izango zituen orduan 24, 25 urte. Eta ez zen inungo momentuan komentatzen beraien arteko adin tarte hori. Aldiz kontrakoa balitz, 40 urteko emakume bat, 30 urteko gizon batekin, ba, ziurrenik beraien artean tratatzeko moduan edo jendea, inguruko jendeak komentatuko zuen gauza bat izango zen, ez? Beraien harremanean gauza importante bat, faktore importante bat. Ba, gizona denean adindua eta neska txikia denean, jo, neska gazteagoa denean, ez da ezer komentatzen, ematen du normala dela, bai?